Azti, prest, motz! Alde batetik Susanak, Katalan Euskaldundoa, eta bestetik berriz Luisa eta Izadi, ama-alabak, elkarrekin lehian. Beste hiru golpe. Zabale utzi, Beste bat hemen? Zabale. Sartu hortikan, Horrondo jarri. Zabale. Zea. Venga, Izadi. Sufritu bai, venga. Sartu aurrea. Jarri horratzen ondo, Vale. Ondo, Izadi, venga. Azkenengo golpeek. Sufritu hor. Jarri horratzen ondo, Nahi biztetzea? Venga, beste hiru golpe. Dutxio. Bat hemen? Vale. Bukatu du Izadik. Luisa ere azken bi golpetan da. Eta esan behar, belarra ere itxura politikoa dagoela, aurreko asteko ebi hauek ere lagunduko zuten. Ez da erreza, horrelako hain ondo zaindutako sailak topatzea ere, eta hemendiken noski baserritarrei orokorrean eta terreno jabe honi eskerrak. Bukatu du Susanak ere. Azti, prest, motz! Neko, eutxe uste zabale. Elegante, pasa. Hola, elegante aitea. Bota eskerreko bizkua atzea. Bota eskerreko bezu atzean auskaldea. Hola, bota atzea eskerreko bezui. Ondo aiza eliatzen honea. Elegante aia ez bizka. Hoiten da. Elegante, aia pendutu honea. Hoi. Zabalen oso ondaitea, urrungon ia harina hori. Lan motxeta errazak ematen dute. Eso motxe zabaldu ondo aiatzen. Baina azkar eta ondo usuen antzera eta erraza izaten. Gakoa, Hoiten emakitzea, hoi. Beste txiki bat. Hoiten. Eta gogoratu ondorengo txandako segalariak bigarren sailean Maide Garmendiak Jauregi, 8garrenean Ainara Otamendi Elizalde eta 6garrenean Alaitzinaz Tolosa izango direla. Venga, zazpi golpe. 6, venga bestean. 6, 5, beste bat. Iu atxere azken 3 golpeetan. Hortxe. Tenga guain golpe honak guain, Beste golpeak. Beste bat. Vale. Ya está. Bukatu dituzte, txanda honetako 3 segalariek ere beraien lanak eta ondorengo txandako segalariak. Azti, prest, motz! Nolabait esan daiteke, aurtengo ligako favoritoak txanda honetan ari direla. Baina bi ekitailtarazak egina daudeni pentsatzen hemen lana azkar eta ondo egin behar da. Doa txanda hau, Ainara eta Alai elkarrekiko oso gertu, Maide hortxe. Etorri, obreago, 5 golpe. Asentatu. Beste hiru. Asentatu. Da, toak. Zapotik. Bukatu du Ainara, baita Alaitzek ere, Maide hortxe. Azti, prest, motz! Bota. Ya. Oida zen. Hoi. 100 metro karratu eskoarekin pasatzeko ere
saila desentea jartzen da, pentsatu segan, eta 2 eta 3 minutu arteko lan itxoa. Bukatu du Beñoatek lehen maila. Aurretik laguntzaileak zorrozte baldin bada ere, segan ari den bitartean laguntzailearen batek zorroztuko balio, denboran penalizazio bat jasoko lukeela. Elmari Auregi, altzo, eta 17. sailean Josu Mendizabal Zubeldia. Ondo bukatu, kepa. Ondo bukatzek mutxa. Zorroztu zapa. Zorroztu. Ondo, azken lau bost golpeta Beñoan, sega guztu, bera ere bai, baino badator. Bukatu du, Beñoatek. Venga, Kepa! Venga, venga! Kepak ere azken, bisarrak. Bukatu du. Kepak ere, eta urrengo txanda. Asti, prest, motz! Zartu gozo. Plano, Ez zunea bazpide gotik. Azpide egitea zun. Hola, hartu. Hola, lau maila zede gozo. Erraz pasatzek egikita dena. Bizaldi bitarrak, beteranea. Antutzi bakarrik. Antutzi bakarrik. Punta hori. Eps, gozo, gozo. Presa ikan. Gozo. Punta hori. Eta urrengo txandarako, pizkana inguratzen joan, 16. zailera, amaiura eroski edizkudun, 14. zailera, oia errurkola garotzena, eta 15. zailera, Mikel Lizartzako lomo. Bota altsega alta. Aia euskarra, Oye, gailatu. Adi, plano. Torre aurrea, mote. Torre aurrea. Altu garbi. Txiki bat. Segi. Hemen ondo, Hor. Harri ondo golan, Hasi da, azken mailarekin. Venga. Hemen, Amaitu du, altzo, bere saila. Asti, prest, motz! Ekainaren 13an, Basaburuako beramendin jokatu zen ekitaldiko irabazlea dugu, Mikel Lizartza. Eta gainontzeko biek osatu zuten podiuna, beraz, nolabait aurtengo ligako gizonezkoen arteko favoritoen txanda da hau. Ez da, kirol askotan ikusten. Ez gehiagik porta zabaltzen, ondo eliatez da.
elkarren kontra lehiatzen ari direnak, elkar laguntzen, eta, bueno, badu horrek ere, Albitza elkartearekiko adierazle onaren itxura, hemen Azti Presmotz esandakoan denak etxai gara, baina hortik kanpora lagun. Bai Euskal Herri eta Euskal Herritik kanpora ere hainbat laguntasuna ere ekartzen du. Azken mailan dira hiruak. Sartu garbitik, Sartu garbi. Sartu garbitik. Venga! Venga! Apa ya? Bukatu du, Mikel Lizartzak. Amaiurrere, azken biru golpetan. Bukatu du. Amaiurrek. Eta Oier ere, hortxe, azken hirulau golpetan. Bukatu du, Oierrek ere, bikaina txanda. Eta ondoren Jose Antonio prest, Azti prest, mot! Vale, aurrea, vale, neko zatizke bizo Hemen akaso, abiadura, lero aipatu duguna, ez da hartainokoa izango. Hauek gaine, sega egindago, ez da jende askoik izango, mundu nere esango nuke. Handi garbi, hemen luze hartzea. Goraipatzekoa baita ere. Venga, gozen. Alemanian, pelketan ere, irabazle izan ziren, hemengo bisegalari, Joaquin eta Javi. Hor laguntzen ari den Polo horreka ere bai. Eta oso kerrezbanago Angel Mauregi bizkaitarra. Kanpotik. Lau golpetiu. Beste bat. Aliatzaiz. Bukatu du, Pabik bere lana. Txukunik ja, Bat. Jose Antonio ere azken hirulau golpetan. Beste bat. Bukatu du, Jose Antonio. Eta Joaquin hortxe, patxara berriz ere azken mailari egiteko. Oso ondo, Joaquin. Oso ondo. Fenomeno. Ofiziotik gaztearen ilusiora jarraitu behar dugu. Azti, prest, mut! Ondoren, enesken gazteekin jarraituko dugu. Eta bederatzi garren sailean. Rauli Apelu, legal, 26 garren sailean. Aliztea Larrañaga etxarte, eta 30 garren sailean, Izar Mendizabal. Zubendua. Jarri, punta alza. Punta gora pizkatu da. Oi, venga note. Juan bai jotek zega. Jarri hemen aurrean. Hone aurrea golpia. Beste batenen. Jarri orpoa, lasai. Semea segan eta atia agindu nahian. Venga.
Haindu nahian. Oize, gaztea da horrea. Tiki bat, dana garbitu bat, pazientzu. Bukatu du. Eta punta altxea gabe, atzenokua kontatu, eta hemen beran punta altxea gabe. Hemen dago etorkizuna. Hemen oino beraino, Pasa hor zera normal, vale. Eta hemen dago, nola bait poza, Zapaldu pixka topoa, zapaldu pixka. Zapaldu, haupa nertxo, haupa txuba. Zapaldu pixka. Nertxuan. Kontuz, kolpe normala bezala. Oidek, hartu pazientzia. Xuban. Eta txalo gara, gazta hori merezi dute eta ondoren, bederatzi garren txandan. Asti, prest, mo! Tiki bat, ali plano, azki. Hola, oso. Hola, puntean, hobe. Ez fungora, Ondorengo txanda, amargarren Etxi txanda. bizka zega bera. Hor, 31garren sailean, Mari eman. Olazar Arantzabal. zati plano. 27garren sailean, Atzea beze. Lorea Zunzulegi Adurriaga. Eta 28garren sailean, Inge Goikoetxea Arrizurieta izango ditugu. Torri gehiago. Hola. Torri hau. Etxi porri egizta. Utzitu besta gortik gortea, Bota ezkerra punta gortea. Horre gortea. Utsi pikan, oso. Buelta bizkateki. Akaso aditzea izango duzu, Plano. Gaztelun, badira urte desente erabaki bat hartu zutena. Apa zau. Apa izan. Punta zaindu behar dugu hemen, bale? Eta holako kolpe bat ikin behar zerri dozkutzen du. Zutzen du, bale? Perfecto. Lasai, ez da ez pasatzen. Kolpe normal bat doztela, bale? Gau. Lasai hartu, bale? Urtea joan urte torri. Terreno hau baino zaindu eta gure esku. Zauen eta arraitzek, arraitza? Ez daukat arraitzi, lasai hon. Arraitzik ez daukat. Apo! Arraitze! Zau! Eta hemen behiraino, hau erakitzeko. Venga! Txalo, Lorea Zuntzulegi Adurriaga. Eta 28garrenean, Inge Goikoetxea Arrizurieta. Aipatu, Mari Olazar. Egokitzen zaiona baino. Asti, prest, mo! Vale, una ilekia, lehenitze gotia, beste bat bastante. Vale, aditzea. Hola, jarri zabazo, lasai. Una ikera garri pasatzen. Osa, que pixke gola izan ganta. Hola, xe, zulatu eman. Hola, jarri ondo asentatuta, koska ikan gara. Hola, xe, Hau ondoren gogoratu. Jarri zabazo alta, ritmo horta. Aixe adietzen zera, Ana asentatuta. Ondo adietzen, aditu, Korri honoto xo, ara adietzen zera erre. Oi, vale. Hola, jarri ondo. Asenta zen azkar, Numeroak egitea, Venga, etorri nekin. Ba, guazten. Bi, gauzen. Harin, Hola, xe. Hare panitzatek, irura batea. Ega, Marida. Vale, guazten. Lasai. Beste bat. zaiona baino gora. Zabalago. Beste bat. Vale. Txalo beroa. Datorren urtean, Igo Tirolen izango da. Loreak ere. Prest, asti, prest,
Hartu pazientzia, Urko. Gogoratu hau, txapelketa azkapora dela. Pazientzia, Urko. Lasai, pazientzia, Urko. Hurrek urtean, sartuko ditugu, ez da dena lehia bakarrik, ofizioa ere Zaindu ikasi pixka. egin behar da, eta Lasega kastigatuko, bale? nola bai, Oso ondo, Urko. Oso da. Ondo, Urko. ofizio ikasteko Oso ona. orduak sartu behar dira, eta oraindik akaso txapelketaren presioak gehiagi sartu gabe, Baina lurrei heldu gabe, bale, Urko? ikas dezatela. Bai, haitxukun jugun. Atenta, opua, Josek izatu bezala. A ber, berritazen. Baina oso maitea. Liante. Está fuera, venga berritaztea. Suabe, jo hartuko zu velozidadea. Sega lanak amaitutakoan, Oso ondo, Urko. Hoxe da. zabiltzailei eta eskertuko genieke, hor tartean geratu diren belar maila. Perfecto. Belar pila hauek, pixka bat zabalduta uztea. Belarra hau ez da bakarra ematea da. Eta ahalik eta hobekien zaindu behar da. Eta noski, karko kaleari ere, lanak alde gunean erraztu. Sala larua, bi hauek, eta nola ez, garkoan. Eta egin ahal izateko beharrezko laguntza izan diren Bidania Goiazko udala. Bigarren izatea. Oide, sasoia, pabi. Eutsi zeiai. Eta gaztetxoen. Eta berriz ere, mutil bigainak azitzeko hortxe, Mahala baserriko produktuak, jogurrak eta txerrikiak. Txalo bero bat, hauei ere. Eta, beno, gaur, aipamen berezi bat ere egin behar dugu.